La Ruta del Arte BBK edo artearen ibilbidea bigarrena, Gernika Lumora iritsi da. Gernika Lumon dago ikusgai Foru Plazan. Azaroaren 23tik, instalatu duten egunetik, azaroaren 30 hain zuzen ere. Gernikar guztiek bertan egon dira ikusten eta argazki guztiez gozatzeko aukera izan dute. Hain zuzen ere, La Ruta del Arte BBK artearen ibilbidea erakusketak dira eta udalerri askotan egoten dira Bizkaian zehar. Erakusketak publikoari hurbiltzen dizkio museoko bildumako 36 artelanen erreprodukzioak, kalitate handikoak eta aire zabalean jarriak. Arte divulgazioko programa honetarako bereziki diseinatutako gailu batean, hain zuzen ere. Behatzailearen begirada berritzen da horrela, ikuspegi berriak eskaintzen direlako, baita artearen historiako garai eta mugimendu desberdinetako lanen egileen eta arte korronteen arteko harreman kitxikagarriak ere. Kalitate handiko erreprodukzioen bidez, xehetasunak zehaztasun harrigarriz aurkeztuta eta fidagarritasun handiko koloreekin ikusleek 36 margolan ezagutu ditzake bakoitza bere iruzkinarekin, euskaraz, gaztelaniaz, ingelesez eta frantsesez eskuragarri daudenak. Iruzkin horiek doainik lor daitezke audio artxiboak gailu mugikorretan deskargatzeko aukera ematen duen QR kode baten bidez. Kirmen Uribek aurkeztutako edizioa da, ibilbidea kostaldean hasi zen Ondarroan eta handik Bizkaiko itsasertzean barrenako bidaia egin du. Orain Gernikan aurkitzen da eta gernikarrek, herritarrek ikusteko aukera paregabea dute.